jakinduria liburutik. Ez da gauza guztiez arduratzen den zu beste jainkorik. Ez duzu zure epaia zuzena dela inori frogatu beharrik. Zure indarra da justiziaren oinarria, eta gauza guztien nagusi izateak guztiekin errukior izatera zaragatza. Guztiz ahaltsu zarela sinisten ez dutenei, zeure indarra erakusten diezu. Eta zure indar hori aitortu ezarren, ausardiaz jokatzen dutenak nahasten dituzu. Baina zuk, zeure indarraren nagusi zaren horrek, neurritasunez epaitzen duzu, eta bihotz beratasun handiz gobernatzen. Zure esku duzu nahi duzunean indarrez baliatzea. Horrela jokatuz erakutsi diozu zeure herriari, gizon zuzenak gizakiaren adiskide izan behar duela, eta bekatariei bihotz berritzeko aukera emanez, itxaropenez bete dituzu zeure seme alabak. Jaunak esana. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, espiritua datorkigu geure aurrerian lagun, guk ez baitakizu behar bezala otortzen dute. Baina espirituak berak erregutzen du gure artean, ezin esan aleko intzidiz. Eta bihotzak aztertzen dituen jainkoak ezagutzen du zein den espirituaren gogoa. Espirituak jaungoikoaren asmoan erara erregutzen baitu fededunen aldean. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesukristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek beste parabola hau esan zion jendeari. Zeruetako erreinuarekin gizon batek soroan hazi ona egin zuenean bezala gertatzen da. Jendea lo zegoela, etorri zen etsaia, eta gari artean iraka egin zuen eta alde egin. Garia hazi eta burutu zenean, han azaldu zen iraka ere. Joan ziren orduan morroiak etxeko nagusiarengana, eta esan zioten, jauna, ez alzenuen hazi ona ere soroan, nondik dator bada iraka. Nagusiak erantzun zien, etsaiaren lana da hori, morroiek orduan, joango algara iraka biltzera, eta nagusiak ez dadila gerta, iraka biltzean garia ere ateratzea, utzi biak batera azten, uztaroa iritsi arte. Orduan, igitariei esango diet, bildu lehendabizi iraka, lotu balatan eta erre, garia berriz, jaso nire mandiora. Jesusek beste parabola hau esan zion jendeari.
Zeruetako erreinua gizon batek soroan ereiten duen mostaza haziaren antzekoa da. Hazi guztietan txikiena da, baina hazten denean, gainerako barazki guztiak baino handiago egiten da eta zuhaitz bihurtzen. Txoriek etorri eta haren adarretan abiak egiteko moduko zuhaitza. Beste parabola hau ere esan zion jendeari. Zeruetako erreinua legamiaren antzekoa da. Emakume batek 3 lakari irinetan nahasten du eta ore guztia harrotzen da. Irakaspen hau guztia parabola bidez eman zion Jesusek jendeari eta ez zien ezer irakasten parabola bidez izan ezik. Honela, bete zen Jainkoak profetaren bidez esana. Parabola bidez mintzatuko naiz. Munduaren hasieratik gordea zegoena azalduko dut. Ondoren, jendea agerturik, etxea joan zen Jesus. Orduan ikasleak hurbildu zitzaizkion esanez, argi ezaiguzu soroko irakaren parabola. Jesusek erantzun zien, hazi ona ereiten duena gizonaren semea da. Soroa mundua, hazi ona erreinuko seme-alabak dira. Iraka berriz gaiztoarenak. Iraka erein duen etsaia deabrua da. Uzta munduaren azkena, eta uzta biltzaileak aingeruak. Iraka bildu eta sutan erretzen den bezala, hala gertatuko da munduaren azkenean ere. Gizonaren semeak bere aingeruak bialiko ditu, eta haren erreinutik bereizi egingo dituzte gaizkileak eta besterentzat gaizpide izan direnak, eta su labera botako dituzte. Han izango da negarra eta hortz karraska. Orduan zintzoek eguzkiak bezala egingo dute dizdira beren aitaren erreinuan, belarririk duenak entzun bezala. Jaunak esana. Hiru parabola entzun ditugu gaurko evangelioan, eta bik aipatzen digute, edo ulertzen eman digute, zeruetako erreinua nolakoa den. Eta batez ere, Jesusek ulertzen eman digu, zeruetako erreinuan ez dagoela ez itxurakeriarik, ez haundikeririk ere. Hau da, gauza txikietan, gauza sentzilotan, egunerokotasunean agertzen zaigula jangoikoaren erreinua, jangoikoaren indarra. Hain zuzen ere, mundu ontara, gure jaunak etorri nahi izan zuen, estalpe pobre batean jaioz. Bizitu nahi izan zuen, famili humil baten barruan. Eta gero ere, bere bizi publikoan, halako modu pobrean bizitu izan zen gure jauna. Baina, erakutsi nahi dugu haunditasuna ez dela azalekoan, kanpokoan arkitzen, barrengo benetakotasunean baizik. Hauxe da, askotan agertzen zaiguna Biblian, eta zeruetako erreinua halakoa da. Legamia bezala, da gauza txikiak bezala, mostaza hazia bezalakoa, baina gero fruitu haundia ematen duena, benetakoa delako. Eta hauxe da, Jesusek askotan guri azaldu nahi diguna. Bere garai hartan, gure garaian ere hala da, baina zonalde hartan garrantzi handia ematen zitzaion itxurari, etxe handiak eukitzea, gauza harrigarriak, ejarzito izugarriak, eta Jesusek erakutsi nahi digu zeruetako erreinua askozaz ere gauza humilagoa dela, baina aldi berean eraginkorragoa, benetakoa delako. Eta beste parabola, entzun dugun beste parabola zuzen, esan duke pixkat ezberdina dela. Eta aipatzen digu jangoikoaren juizioa. Jangoikoa justoa dela gogorazten digu. Eta onak saritu eta gaizkileak zigortu egiten dituela. Nolabait ere, errealitate hori agertzen zaigu baita ere liburu santuetan. Ez guri ikara sentiarazteko, gure jaunak sekulan ez du holakorik nahi. Beti jangoikoaren justiziarekin estu lotua badagoelako bere errukia, eta hori ez du ahaztu behar. Jesusek
garbi asko utzi nahi izan digu Jaungoikoa errukitsua dela. Horregatik, bere justizia kontutan edukitzea, horrek gogorazten digu daukagun erantzukizuna, baita ere Jesusek esan zuen, gehiago eman zaionari, gehiago eskatuko zaiola, baina ez guk halako ikara edo halako ondo eza senti dezagun, holakorik ez du nahi Jesusek, baizik eta ohar gaitezen zer dagoen ongi eta zer gaizki, halako irizpidea eduki dezagun saia gaitezen ongia egiten, ona dena, mesedegarria dena, justoa dena egiten. Horregatik, aipatzen digu Jesusek garia eta iraka. Eta nik esango duke, denok digula gure barnean, bai garia eta baita iraka. Ez dago inor dena ongi egiten duenik, ez da inor dena gaizki egiten duenik ere. Eta oso importantea da, gauza horiek bereztea, eta batez ere Jaungoikoari eskatzea. Gure bihotzeko, gure harimako iraka hori kendu dezala, garia gutziz. Berak du horretarako gaitasuna eta gure konfiantza batez ere Jaungoikoarengan daukagu. Nahi izan du, guk uler dezagula maite gaituela eta berarengan konfiantza handia eduki behar dugula. Horregatik, horixe eskatzen diogu Jaungoikoari. Berak eman dezaigula mundu hontatik mesede egiten pasatzeko grazia, garia bezala izan gaitezen eta berarekin zeruetako erreinuan betiko egon gaitezen. Ponzio Pilato